Poliziaren erasoa telebistako kamerei Peperen egoitzaren sarreran. Barruan, alderdiaren isiltasuna berriz ere komunikabideon aurrean. Gaurkoan ere Mariano Rajoyren hitzaldia telebistaz eman dute. Alderdikideek txalo zaparrada eskaini diote hitz egiten hasi baino lehen. Rajoyk egiten dituen agerraldi eskasetan esandakoa errepikatu du. Bere erreformen defentsa sutsua eta etorkizunari begira optimismoa. La economía española crecerá con claridad. 2014ean ekonomia nabarmen haziko dela dio eta enplegua sortuko dela. Intereseko beste gaiei buruz hitz egitea saihestu du Peperen ustezko finantzaketaren inguruko ikerketa judizialari, Bartzenasi edota Feijori buruz esaterako, esan duen gauza bakarra da ustelkeria onartezina dela. Eskratxeak jazarpentzat jo ditu eta alderdi guztiei gaitzestea eskatu die. Y antes nadie protestaba. Eta lehen gertatzen ez zirela gogoratu du. Alderdikidei kohesioa eskatu die eta bertan zeudenek babesa eman diote, baina 8 baroi falta ziren, tartean Basagoiti eta Núñez Feijóo.